Asmakizun bat, adi lagunak, norak eta uxuek nirekin errezeta bat egingo dabe. Eta orain dela gutxi, norak eta uxuek diska berria indabe. Ta zein da gaurko protagonista? Esan dizuet lagunak, indabe musika taldea bai. Eta errezeta ere protagonista izango da bai. Ze indabak ez gaurkoan kalzotak. Iho! Kaixo lagunak, eguerdion, eta hau panora eta hau pausue, zer modu zaudete? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, ondo, gu hemen earki, hemen ibiligia indaba gora, indabe bera, eta hemen zaudete. Peru, falta zaigu, hirugarrena, ez da? Nun gehatu da? Bai. Bueno... Ez diozu guztionea lagana bilatortzen, ez? Eterri geha, beha, dakikusiko. Bai, ez da? Eta zen beha zer bialtzezu, harriko egitea zuen zukaldatzezun bitartean, ez? Katxila, mar. Bueno, hemen txezaudete bilok, diska... Atera berri dezu, ez da? Guain dela gutxi, noiz atea da? Martxoaren 21-ean, ostiralean. Eta, zen datorru da berri ja, holtzetan da ibili bertzate, edo ze? Kontzertuak iztenta. Bai, Ondo, itxurana. Ondo. Bueno, lagunak, elkarrekin ingo deuna da ehundoko kalzotaz prestatu, tempura baten pasata, saltxa bat ingo deu tomatiana, romesku antzeko bat, eta gero zagarrare berezi prestatuko deu, eta gaina gitarra eta guzti etorri zatea, bestin bak joko zu ez da? Bai. Bai? Ba, saio pare bai etorriko. Adi, lagunak. Bueno, lagunak, nora eta uxue, garatuko izuet pausuz, nondik noa ebiliko gehan, kalzotz hauek era berezi hontan iteko garaian. Zeingo deu, hemen kalzota, baldak izu zelan kalzotz? Bai. Katalunian jaten diaola telia batzu, bueno, parrilan erreta, gero telia baten, baberokin dagoela jaten dia, eta gero romesku saltza baten sartu, eta jan iten dia. Gu gaur ingoituguna da, garbitu, bitan moztu, egozi ingoitugu, egozi txiki bat emango dio, eta gero ingo deuna da tempura beltza, hemen dakau txibilan tinta, dakau irina tempurana eta arrautza. Elkartuko ditugu bilak, tinta pixka botako jo, eta gero ura otzgailuan daka. Zeratikan, hotzaiten badeu tempura, geho prejitzeko hobeto gelditzea. Zeratikan, egon berdu olioa erua, eta pura hotzak, eta reakzio horrek baki kurruskari guzteu. Ingo deuna da gero tempura tipasa prejitu, eta esan deun bezala lagungarri bi gauza ingo izki jo. Bat, tomate saltsa prestatuko deu, ingo deuna da tomatiak eta baratzuria labian erre, bestalde ingo deuna da ogia puxketetanin eta intxaurrakin gorritu pixka sartaian, eta gero labetik ateatzen deunean, ingo deuna da bai tomatiak, baratzuria, ogia, intxaurrak, hemen da mamila, zeana, txorixeruana, bakizu zean piperra txorixerua, behaiek norak erabiltzen ditu, gu gaur txorixeru erabiliko dugu, hemengo ikutu emango joulako, ospina botako jau, eta olio birtxinakin dagatzakin birrinduko dugu, eta saltza lagungarri jarriko jo onduan, bale? Eta gero ingo dugu hemen, zagarra berezi ja, txut nahi erara, bale? Eta ingo duguna da, ospinetan egozi behar ditugu, baina lehendabizi ospina behar duguna da, aberaztu zaporekin. Botako dugu ospina jarriko dugu zutan, botako dugu pipermina, laranjan azala, botako dugu kanela, erramuan ostuak eta azukria. Goxatuko dugu 3-4 minutu, eta gero ingo dugu iragatzi, eta iragatzitako leku hortan botako dugu zagarra bihotzak enduta, azala eta guzti daukitxuakin, bertan bota, pixka sukaldatuko dugu, murrizten utziko dugu, eta hori lagungarri jarriko dugu onduen. Ados? Bueno, pertsoak botata, bain martxan jarri beharria, bale? Bueno, esan bezala, ni hasiko naiz hauek garbitzen, hauek labian sartuko ditugu, eta zuekin berdezuna, bitu, batek, hau gorra dago, baina moztu inberda pusketetan, bale? Laban emango izu zerraduna, hoi alde batetik. Eta beste alde batetikan, behitu, zagarra egin behar deuna da, bihotza atea eta laukitxotanin. Ados? Venga, lana banatu ditugu, eta guain bigaina eman berdio, bale? Bueno, bikote, indabe, horri bilin naiz indabe, bizkaitarrez hitz egiten da indabak eta gora da, nondik atea zuen izena indabe? Modu tontonean egia esan. Osa, lagun baten abizena da. Lagun baten abizena da? Ah, bai, Vale. Eta bea zer da,
Fan número 1, o zeatik jarri oso behai? Porai. Porai. Biak eramatizku edariak eta janariak, edo ze? Lehenengo filan egotu. Lehenengo filan, vale. Bueno, kalzote zautza aldezu eze aski zer dan? Porru antzeko zerbait, ez? O tipula o... Bai, boitik, porru eta tipula eta batzu tarteko zerbait da, eta gila esan oso xamurra da, Eta esan duen bezala haue parrilan erreta, gero bakizu azpien peixkitu egite zaie, eta hemen berdi uste zaio, peixkitu egin da, iten dana da, berdia eta barruko xamurratea, eta sala erreta gelditzea labelbeltza, hor gelditzea, eta hori saltxan sartu, eta barroa. Egia esan oso gauza ona da, Kataluniatik etortzen da gaur egun, baina hemen ebai, guain landatzen hasi dira. Bueno, lanian jarri, Venga, ni hau garbitzen hasiko naizta. Bueno, bikote, kontatu ze, Perukin hasiko gea ez da hola hemen. Haupa Peru, eta Peruk zeiteu taldian. Peruk bateria jo. Bateria jo, vale, oso ondo. Bateria goto. Bueno, eta zue bilok, zertan aritzen zeate taldian? Batek agotza eta bestia gitarra esbanez nazten, ez da? Bueno, ni gitarra eta hotxa. Gitarra eta hotza? Bajoa eta hotxare bai. Eta zu bajoa eta hotza, vale. Osa, dane, hain gutxi zeate, bi gauzain berdiala. Peruk esaldua besten. Batzutan. Batzutan ebai? Mikroa jartzi dugu horta. Vale, ondo. Eta, noiz hasitako talde bada? Noiztikan zaudete martxan? Indabe bezala duela 3-4 urte, hasi ginean. Hau ginean batxi baten, COVID eta gero justo. Hori, 4 urte bai. COVID gauza honak ebai ekarritu ez da? Horre gre lagunduko zizuen, biltzea gehiago eta gauza egiten astea. Eta, 3 gelakideak zeate edo noiztikan ezaute zinaten? Ez, ikastola berdinekoa, instituto berdinekoa dira eta universitatekoa, baina ezagutu ginen hori, igual auzoan, futbola, musika eskola eta holako historik egiten. Bikain. Eta nola hasi zinaten? Nola, talde bat sortuko deu, baina nola hasi zinaten hor taldia sortzen, nola bildu zinaten, nola izan zen aurreneko urratzoia? Iasan txikitatik ibili geha 3 musika eskolan, eta irakasle bat genekan beti bultzatzen ziguna batea jotzea, taldean jo behar ez dakizet, azkenean konbentzitu intzi zuen. Bai, hasi ginen batea jotzen, eta ikusi genuen hori zala guaiena. Bakarri jotzea... Aspergarria, ez da? Eta, noiz izan zan zein izan zan lehendabiziko abestia, o zerrekin hasi zinaten? Bizkata handiago hartzeko. Lehenengo kontzertua, bestia zakiten jo, lehenengo kontzertua izan zan COVID eta gero, gure lagunak eta gurasoak kexerita, maskariakin, metro atea bakoitza, desastre. Desastre bat, Eta esan, orduan, netzitzaizuna hainbeste guztago lako zerbait, ez da? Eta, zeitzan, aurrengo abestia, baina aurrengo kontzertua, baina ni pentsatet ja, hor holtza hilo baino lehenu pentsatet ensaioak eta egingo zen dituztela, ez da? Musika eskolan itezen duten ensaiatu ja elkarrekin? Bai, ensaiatu eta jore bai, ez? Osa, urte bukaerako, hori, musika eskola kontzertua guraso eta hola. Beste estilo bat. Vale. Beste estilo bat, zein dezu, estilo aldatu, indabe diskan ze topatuko dugu, ze estilo topatuko dugu bertan? Gira esan definitza beti zaila izatea, baina guk esategu dala pop rock moduko zehoze, eta hoxe, beste batzuk lasaiagoak, beste batzuk rockeroagoak, baina pop rock, esango dugu. Bueno, men nahi pop rock estilo antzekoa, baina zuek ezagutzeko hobeto indabe taldea, ingo deuna da, ikusiko dugu bideoklipa. Guazen ikustea eta guantxe gau dugu. Galdu naiz plaza erdian, Iribarruko herrian zerren zainago. Askatu zaitut, baina ez ditut aztu zure mugak. Galetuko izut nahikoa zenu baina Ai ama, ritmoa gartzen dezuena, ona, asko gustatu zait. Bueno, zezategu abestiak zehazki? Abestiak itzeitu bukaerei buruz, eta bakoitzak hartu zara nahi du bezala, baina, bueno, pixkat tristea, baina, bueno. Diska berrian topatuko dugu abesti hori? Bai, hortik dago. Igual, entzun diskoa eta berra aurkitzen zuen. Bikain. Eta izena, abestian izena? Azaletik. Azaletik, ona. Bueno, eta diskan, zenbat abesti topatuko ditugu? Danak antzekotasun asko dakae? Lotura dakae abesti batek bestiakin? Bai, nik uste 7 abesti dira, lehenko gauza. Eta nik uste antzekotasuna, bai, ez. Osa, gira gaiak eta aldatzen digoa zela, osa, ez daka kontzeptu bat diskoak esan dezakegu, osa, ez daka gai konkretu bat, nik uste toki berdinetik idazten diala edo, eta badukatea lotura. Bai. Zenen eginkizuna da hori abestiak asmatu eta kantua sartu eta, Printzipioz nerea, baina gero 3 ibiltzegea. Bai, gero asko mareatzei zue.
Ez. Zea usten. Ez. Ondo da. Uzten diogu. Horrei heldu. Bueno, eta, adibidez, abestia, nola eten dezu? Lehendabizi melodia, gero kantuen, nola kudeatzen dezue? Normalean letra eta gitarra batea idazte ditut. Bai. Eta gero lokalea jutea eta esatiet, hau idatziet. Zer utzi zaizue eta hortik hastegea sortzen. Eta jara ekitzen, bateria, bajoa, hotxak. Ona. Bai. Zemuzu azte? Hau Horra da, luze. zeon, ez da? Piskat. Bai, eske justu astu antzako negan da esan de, venga, gaur romezko bat inberde eta astu egin dingo jo pusketa. Hau lasai, hartu, eta minik esartzeko, gainean jarri eskua, bale? Pixka txikillo ingo dugu, bale? Vale. Zeatik angero hauek ingo dituguna da, intxaurrakin xigortu pixkat. Eta zuhor nola zuaz? Zai txiki egena izen edo zen. Pixka bai, pixkat handiago egin, Handiago, begio vale. bestela egosiko ditugu eta desin ingo Vale, zaizkiu. vale. Pixkat olako tamainoan. Hau bikain indezu. Vale. Vale, anak hori bezala, vale? Oso ondo. Vale, inberretena de bai beste lapikoa jarri berdet, zeatik ospinare martxan jarriko deu, eta bagoaz txerrek etxarraka. Eta diska, nun grabatu dezue diska? Zestoan grabatu dugu. Zestuan? Gaztain estudiotan. Ah, Mendikan vale, musiko gurekin bat egontzat inauntzen. hemen. Vale, ona. Eta pare bat abesti bai Zumaian, Jurgito badarek ozen estudioan. Bai, bilekutan grabatu dugu. Oire, bueno, bea etzan zehazki hemen egon, baina bere taldekiden bate hontzan, hemen dikane bai. Ona, bezazkinen hau pañulo, bada. Zuet donostiarra zatea, ez da? Bueno, A ver, vale, barkatu, non dengo bazeate. Antigotarrak. Vale. Nien exaustarra, Sanpela jokua, Kontuz, Baina Uno, bai. egila esan guztan zeizu ez da, antiguokoa da. Eta Bai. grosekoa da. Ez da berdina. Ez da berdina, ez da? Ondo aizea, bentsat garbi eta argi izan. Bueno, nola zoazte horrekin? Oso ondo, ez da? Beto. Dei, Oso ondo, beto. Vale, nik hemen nahi naiz, ja, garbitzen, txukunak. Berez, normalen, peixkitu egiten dezunian kalzotai, hau da, ateatzen zaizuna. Geruz hauek gerreta geldituko zian parrilean, xigortuta, eta hau, ja, xamurra ateatzen dira. Bueno, hemen energia honi eman berdi jot, hemen inbertena da ospinak jarri martxan. Eta bikote, esan dezu hau lehen dizka izan dela, baina lehen hautikane maketa bat bazen eukaten martxan, ez da? Bai, Zezuek bai. kontatzen, oze? Bueno, Kontatzen dugu, baina igual beste modu batera edo. Kariñoa diogu, baina hori izan zan ja beste maila bateko zer edo zakit. bai. Beste momentu baten idatzetako Hori. abestiak, beste modu batea gratutakoak, eta Denbora asko maketa. pasada ordutikan dizkain dezuenean Bai, ze bi Eski beste den beste baina guretzako. Osea, 16 urtekin idatzetako abestiak dira. Ja. Eta bain 21 bete ditugu, orduan. Claro, 80 urte dazkanantzako 2 urte gutxi irituko zaio, ez da? Baina gure Eso ja bizitzan- asko irutu zaizu, claro. Bai. Baina orduan 2 urte eta geho, hasi zinaten ja buru belarria, ez da? Bueno, 2 urte hoietan, ez da? Atea arte. Ondo. Bueno, nola zoazte horrekin? Ezin jo, baitu, zagarra hemen utzi. Gio botako dugu ja, txundeiaen likido hau prestak hau nian hemen ospinetako hau. Ingo deuna da, hau, ondo infusionatu, 2-3 minutu egosten egon behar du, eta gero ja irakatzeko dugu, eta ja jarriko dugu martxan zagarrekin. Vale. Eta zure ogilake bai, hemen jarri, eta ingoituguna da, gero ja, intxaurrakin goxatu. Vale, hau kenduko dugu mendikan, hau ere bai. Hau ere, hau honea. Bueno, ingo deuna da, lehendabiziko urratzak eman ditugu, zagarra garbitu, ogila moztu, ni hemen gelditzen naiz hau garbitzen da egostea sartuko ditut, eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Ba, zehazki jungo gea, mendarte baserrira, eta nola ez, kaltzotak ikusiko ditugu hemen txe bertan, Euskal Herrian. Guazen ikustea, guantxe gaude bueltan. Kaixo Guardion, Iñaki Intxausti naiz, erengo mendarte baserritik, hemen gaudea Izkorri Azpin, lehen ere agertu izan nahi zuen programan hainbat produtukin, eta garko kasun itzengo dugu kalsotan inguruen. Hemen dauzkagu gure kalsotak, aurten izan da lehenengo urtea sartu dituguna, proba moduan ez dakigu salmenta horukiko duten, jendea gustatuko zaion edo ez, egidan da hemen saltxe egiteko eta barren oiturik ez dagoenik, ez Katalunia aldean daune brasa inguruan kalsota jarri eta arratsalde pasatzeko oiturik ez dago, baina bueno, Kataluniako jendea badago, han egonda jendea badago, orduan espero dugu jenderik gustako zela gure produktue. Kalsotak dira, tipula, porru eta baltsu freskon familiakok, orduan ikusten zaie tipula moduko diela. Eta, bueno, kasu honetan, hau prestatzeko modua izaten da brasan, holaxe sortan hartu, asko garbitu gabe, jarri zutan, eta bertan, azkeneko 2-3 kapak kentzeko edo ja sigortzen dienen,
izango zen momentuek kalsotak atera, salsatan pasa, eta jak, hautik sartzeko. Mendarte baserrin gustatzen zaigu urtero, albaldin badu produktu berriren bat ekartzea, probatzea, jendeik gustatzen zaion, edo balio den edo ez. Eta orduan kasu, matako zaio kalsotai. Kasu honetan ekarregin ditun tipulotxo batzuk landatzen die, ekarregin tipulotxo batzuk Kataluniatik, 20 kilo, ez dakizan bai ekarregin ditun, eta oain udaberria hasi edo hasten nahi den honetan, izango zen guretzako saltzeko garaia. Egia esan, kalsotan landaketa bai izaten pixkat esperimentuak guk ez dugu sekula egin, ez dugu honen landaketa kulturaik. Tipulan kasun egin dugu plastikon, baratxuri freskon kasun hilaratan, porrun kasun traktorekin egin dugu landaketa. Honekin ibiliga beratzen YouTubeen bideo, jendarei galdezkan hola egiten da, orduan egin duguna da, arrasto batzuk egin, arrastotan tipulatxoa jarri, eta gero ja tamainu pixkat hartu dutenean, egin dugu lur pixkat bota, porruan bezala, aldan zati egin izan den txuria. Txuria zergatik, berdetzen doan barazke egin bezala egin da mikaztu, orduan, parte apreziatu edo gustoko dena da txuria, orduan, horretarako tapatu gendun, eta, laizter jaingo du, jende gustatzen zaion, ez zaien gustatzen, txuri gutxi dauken, ez dauken, oin izango da laizter jakiteko momentua. Klima aldetik esan dezakegu, Italia, Katalunia, Mediterren inguruko landare badala, han hobeto etortzen dela. Nik usteet hemen etortzen dela txikigoa, ikusten da ez, telebistako kalsotak handiagoa dira txikiagoak, baina txikiago izate hortan, nik espero dut goxoko gengo diela, ur gutxigo daukelako da tamaino hori, orduan ikusiko da. Produktu hauek erosteko aukera errezena da, Ortiziko Legazpiko azokan, guk postu epigita jartzen dugu, asteazkena diz ostiral, orduan, nahi baduzu produktu hau ikusi, erosi, edo gurekin baratzaren ingurun ditzein, izango taldea oso ongetorrik. Urte sasoi honetan, produktu hontaz gain aurkitu dezakezu baina porruk, tipulinak, eta jendea gengo da desiatzen tomateak iristeko. Tomateak oendik ez iritsiko, tomateak beroekin batea, San Juanak alde arte, gure kasun ez da tomateik. Orduan, pitarten daun barazkik egin disfrutatu beharko duzu, gehien bat berdea izango da, azken azalorek, azken brokolik, eta hoxe, animatu azaltzea gure bisita egitea. Baratzeko egunerokotasunen bi pertsona biltzen gehan, eta nire anaia. Ez geha iristen, lan asko, negu parten nahiko lasa ibiltzen geha eramangarrie, baina, udaberria, udazkena, izan da gutzeko garai gogorra, opor gutxi, egunen 16 ordu lanean, baina, hemen aizkorri ezpian egotea, beti da atsegina. Baserrin etorkizune, nahiko gogorra ikusten dut, nahiko zaila eta negatibotik, ezkenen gure lan baldintzak oso kaskarrak die, kafe bat urterik gozen da sentimo eta jendea ondo hartzen, normal hartzen do, guk aldiz letxuga, euro batetik igotzen hasten badin behar edo, bat 10, bat 20, jendeak ematen ditu esku burua, eta, hori horrela den bitarten, etorkizuneko kaskarra izango dugu. Eskerrik asko bitxitagatik, ni kalsota garbitza jongo naiz, Ortizi eta Legazpiko azokara eramateko. Eta, animatu jendea hau probatzea, gure azoka bisitatzea, eta sokaldari, olako produktu goxok ere prestatzea, jendea animatu dadin. Eskerrik asko eta horren arte. Hau, Painaki, mila esker, eta egia esan, ibezelako jende asko berdiu, zeatikan mekatxiz lamar, Baratza gaina triste gelditzen egia, eta zu bezalako gehiokin, boendik eta baratza gehiago, danontzako jateko gauza obio. Mila esker, eta horrela jarraitu gudanok txukun jateko. Gurean jarraitu behitu hemen kalsota askat, 5 minutu hauek egon diala hemen nola goxatzen, eta ea tehin goitugu, gero temporakin bukatuko dia egiten. Piskat aldente balin badue, ere bai ondo. Hemen ibiarretena ere bai da, hemen dakat txunne jantzako, iragazteko, gure nasketa eta zagarrak barroa botako ditugu. Horro ningotena da, hemen txejarri, zapore guztik hemen dazkau, azukriare bertan gehatu da, eta guain ingotena da hau batea. Zagarrak bertan sartu, eta hor goxatzen suabe utziko dut, ikusiko zu, ia ingo da, dena evaporatu eta geldituko da zagarrakola karamelizatua, eta ospin ikutu eharrakin. Vale, hoi, listo. Inbiar deuna da, behitu, hoiek, sigortu inbiar ditut, eta zuk hauek pixka txikitu, ogilakin batea tostatzeko lapikuan, vale? Orduan, lapikoa jarrikot hemen, eta hoi alde batetik, ogila jagotako ditut, eta gero, intxaurrak. Eta beste alde, jungo zea iten zu olio perexil bat, gio gainetik botako digula.
Dotore jartzeko. Eta horieteko, behitu, hemendikan, atako dituzu ostuak, eta sustarrak, hemen untxiantzako botako ditugu gurea, bale, organikoa. Eta honekin gozuna da pastatxo bat, eta pasta dakasunien gehoia, olioa botatzen jungo geha, eta goxatzen, bale. Eta pasta hori iteko, gatza pixka potolo botatzen baiozu, lagundu iten dio, bale? Venga, hoi zure kontu, hemen ogilak martxan jarriko ditugu, eta bago txerrek itxarraka. Hola, txikillo. Oso ondo, nahikoa, bai. Goio gaina nola birringailoakin birrindu behar ditugun, horrela oso ondo. Eta hemen, ogilan gaina bota, zuzenian ja. Bueno, bikote, badakit hasieran hasi zinatela bertxiok eta hola egiten, ezta? Bai. Ze bertxio, hola, eskukin hartu, eskukin hartu, bai, hola. Honea pasa, eta gero botako dugu ez dela. Bai, nahiko ondila data eta hola. Ze bertxio jote zen dituzten hasieran? Zintzuk izan dira zuen referentiak? Bai. Berritxarrak beti. Vale. Igual gehiena esutatzen genuen zan. Ne bikotiak inondo, lemozen Natali berritxarra amorratua, bai. Eta gero, segun ez, osea, arroten amairu, doitz inkluso, osea... Barrandetan jotze genuen orduan, jendak naizuna. Bai. Eskatutakoa, bai, baina zuen gustokoari bai, eta... Bai, bota bertara. Bai, gure gustokoak bai, etxekalte, tatxers, olaien ziarte, olakoak bai. Zenbat, abesti asko jotzen zituzten, bertsio mordo bat, Pila bat. Bai. Repertorioa handia zen eukaten orduan. Bai. Bueno, hemen jungo zeagoen botatzen, hemen dikan ingozuna da, erditikan moztu horrela, eta mamila ateako zubertara botatzeko, bale? Eta bertsioak inzintzinaten aspertu esan zitu, hemen gure kantakateatzen hasi behar geha, opazen euskaten ja kantatxo batzuk bai hola erdin martxan. Bagen ezkanta, sartzen genituen hor bertsio tartean, esaten genuen, gutxinez gure ingurukoak jakiteko, kontzertutan kantatzeko, atengo ditugu, eta hortxe atea zan maketan ideia, eta atea genituen 6 abesti, ez? 6 abesti, eta esan genuen. Guaiagoa da gure abestia jotzea hortxeak baino, eta hortik, aurrea jarraitu genuen. Eta nola izatean, zeatik bertsio jotzen zunean, bai hasiera batean, jendiak abesten, jendiak badazki, jendiak, eta zure abestia horrenengoa jotzen zunean, jendiak mutu geratzea, ez da? Bai. Nola izatea hori? Nola da horrenengo abesti jotzen zunean, horrenengo aldiz holtzan? Beti bago jendea hori, lehenengo hilarako horiek, ez? Beti igual lehenengo gutxi ezula bestia, eta hola, bixaiti dute bulto pixka bat, baino... Bai, nik usteet lehenengo aldia beti ala pixka zaila, ez? Eta ere, horrek ustez igual jendeari gustatzeko aukera dagoen edo ez, igual nola disfrutatzen jakin gabe. Eta asko aldatu da lehendabiziko maketa hortatikan diskara? Pixkat aldatu da estilua, pixkat aldatu da... Bai. Lehen osan, etena, abestiek jatzen dituna 6 urtekin, eta gure buruko problemak arrazan parrandateatzea, eta jazta. Eta horri buruz hitz egiten zuten abestiek. Eta bain, baina ez dugu horri buruz hitz egiten. Abestitan. Guain bizitzan behar da, no? Eta guain horraniko bota, eta behitu, bertara bota tomatiak, hau ire eman dio toste txiki bat, eta hau bai bertara botako dituzu, bale? Nintzak eton duen izan, hola, no? Hemen ze, ospinakin ez da horrengo barna zahartzen, Notatzen zuen, ez da? Hau trampeite dugu, ez dizuet ingo, zeatik anantzek arelko zate guk. Hau dakaunean martxan, lanian esate dugu lagunek. Uste terrintzaitela, usaitu eta hor lurra esatu, usaitu zut, iatzeka eroritzezea. Bai, potentia da, Notatzea hemen begitan da dana, ez da? Piskat. Ospina, izatea, bisila. Bueno, hor sartu, kontuz berua dago, Vale. Igual, goiara batekin lagundu. Hori hemen, honekin, hauetan laguntzen. Haten dugu zuten dikan, hau listo, haure, listo. Bueno, eta abesti guztian artean, zein da zuen nortasuna gehien erakusteuna? Galdera zaila egia esan, ez? Diskoko abesti bakoitza modu batekoa, eta egia esan danak gustatzezkigu. Baina nire ustez berriz abestia da hola kompletoena, denetik daka. Zer daka, ze topatuko dugu letra hortan, a ber. Letra oso sinceroa, egia esan. Eta gero musika dagokionez, denetik xala saioa, gero bukaeran trompeta sartze dugu. Ikuste dela abesti oso kompleto. Trompeta goberba da. Lagun batek. Ja, irukin. Esan mendu, batek abestu gitarra, bestia basua, hemen nola trompeta nola gotzeu. Orduan bai kolaboratzaileak ebazkazue. Bai. Ikasi hori, listo. Bale, hoi nahiko bete eta geratu zaizu. Bai. Baina gauza gaino, sartu behar dituzu gauta hori bai, Daño, lasai. Ingozuna da bain pixka zanpatu honekin. Eta birrengai bai eman baino lehenu pixka zanpatu, bale? Eta gero, botako dio txorixeruan mamila, eta ospinare bai, eta olioare bai. Baina lehen da bez igual jetxi, pixka birrindu, taleko egiten daunian sartuko dugu, gainontzekua. Bale, oso ondo. Nire eta duen izan, hola ondo? A ber. Oso ondo, baina bitu, pastitiko?
Bai, frikzioa behar du, bale? Hola, frikzioa, hola, papilla bat behar dugu, eta ja, papilla erdin da gaunean, hartzezu hau, eta ja, tanto pare bat otatzezu, eta liga hau ititu zola, eta hola, binda berriz, saltxatxu ez, bale? Eta koiot hau? Hemen energia honi pixak atxiko jot, oso ondo, bota hori dena, eta ospina erdila hola nahiko izangoa. Nik hemen egur pixka bota berdet, vale, eta gero gehiago berbau, botako jot. Bueno, eta abeste tristiak eba daude, otanak alaiak eta hola erritmuak india. Bueno, lehenu entzun deuna neko... Bai. Hoi da tristiena? Ez? Ez. Bai, egia esan letra tristeak gustatzen zizkigu. Bai, Bai, baina nik uste doinu alaiekin igual, pixka disimulatzeko. Vale. Eta, esategu abesti tristiak eta joku gehiago emategu, la jendia barroago gehiago sarte, saiola barroaino, ez da? Bai, igual bai. Zuek ere hori usten dezue? Nik uste baietz, jendeak igual gehiago identifikatzeula bere burua besti tristekin alaiekin baino, ez dakitzea. Ez dakitzoa, egia esan. Egia esan askotan bat tristia ibeira gelditzea, baina gero denborakin triste gauza juniten dira eta onakin gelditzea, ez da? Bai. Ni bai, bintzat, ez dakit zorionez, ez dakit, baina bai. Ze musu azte, hori sartu eta birrindu, ez dute zaizu, bai. Zuk eman, eurra. Ez buskatu makina, bale? Hau zondo. Tomatea iritsi behar, tomatea iritsi, aur guain eman, tomatea iritsi behar. Ez man pizkat. Eta olioa botako jo, bildurri gabe guain, txorrota behar bat. Bueno, eta kontzertuak, nola datoz? Lehen esan dezu bai udaberriako lotzen nahi zatela. Nola dator udaberria? Nondik ebiliko zeate? Bai, bentxe disko orkestena egin berri dugu. Eta hemendik aurrera, maiatzan dazkotakagu batean, gero Peru kanpoa jo orduan ezin izango ditugu asko jo, baina gero kaina eta potentego igual, nik uste, ez? Udaran joko dugu jartzungo jaietan, adibidez, txantreako jaietan, lasarteko jaietan, hori, jaietan. Udaran, es lo que toca. Jaia eta ondo bat. Eta ze gustatzen zaizu gehiago, hola, holtza txiki, jende txikin, herrian, edo nahi dezue, ez dakit, kontzertu erraldoiak eman, o San Mamesen, o Beken, o zein da zuen helburua. Bueno, anoetan, Anoetan. Esan bentun donostiarrak izan da, baina ja liatu inbiar nintzen. Donostiarrak bai, baina antiguokoak, barkatu. Zuen nun gustatuko zitzaizuen, erleku bat esaten mazu, hemen gustatuko zitzaizuen. Gu antiguotarrak izan da, batzutan aldezarrea jute gau daran, tan piratetan jotzea azten nagusian ikuste dara... Gauza eharrezan. Bai. Ona. Bueno, eta jode zuenetatik kontzertu eharrena zein izan da, hola, gehien goxatu arazi zuen. Ostra. Carmengotakoa, orain arte. Bueno, guk beti, behiratzea gutatzean igual beti gogoratzen duguna da Carmengo jaietan, justo ere, zean, Portuan, aldezaren, bai. Bai, ni guzti izan zala ere, pixkat, diskoko besteatzuk ere jogo nitu, izan zan fase berri ontako parte nik uste, eta disfrutatu genuen. Bai, jende pila bat, girona, ondo. Egualdiona. Hasieran txitxarek eta hori bai, iguan ja ondo kudeatzen dituzue, o diska berria etorrian berrio txitxarek etorri zaizkizue, o nola izan dago? Beti daude. Beti daude. Kudeatzen gagin biharria, ez da? Bueno, nola zoazte? Bai, horri, behitu, Bai, eman egurra, eman bildurre gabe. Eta romezkoa potoloa diardu, hola gero urtikan pasatak pehauta gelditzeko. Eta oso potolo geratzen bazaizue, ur pixka talda bota. Baina azkenian hori harki joa. Eta beste hori nola dijoa? Nora? Olio gehiago bai. Olio bai, guain gehiago. Eta eman horri vuelta. Eta ikusten zunean arrapatzeula. Venga, beste lautanta. Vale. Eta beste lautanta, horrela. Vale. Bueno, eta hemen, romezkoa, ingo dauna da daztatu. Romezkoa edo, tomate salsa berezia bindeuna romezkoan antzekoa. Gaztatu zuk, haber gatzan puntua zemuz dakan, eta bihar badu botako jau pixkat. Ona aldao, sosito dao? Ez, ona dao. Ona dao, bueno, baula xeutziko dugu. Ingo deuna da hemen, beste reportai bat ikustea jungo gea. Zuen lo, zen muzite zuen lo. Gazte zaudeten pentsatzet ondo, ez da? Ondo, beti gutxiki igual, no? Beti gehiago nahi, ez da? Katxiz lama. Bueno, jungo gea, Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta behakeak utziko izkio trikimainak lo hobetu iteko. Ez dunak zako lo ondo iten, oso garrantzitsuak. Guazen bertara. Eguardion Joseba. Gure ongizatian loa eta deskantzuak eragin zuzena dako. Ongizate fisiko eta emozionala. Egunian ziar nola egongo gaien, humorez, atentzinoz, zer jan, nola prestatu, kontutan ekibidea gauzatxo batzuk.
Etorri, geixo jakitea. Lo ondo iteko, zer janbiako geben. Gaua iken da luze, eta begiratu biuna da, zer lo mota dakozun. Lo iken kostadoik izatzun, o eratzarreik izan da gero zintxosun hartu lo. Diferentia da. Gaur ekarri dutxot hemen, ze barazki, ze hasi, ze frutu lehor dian garrantzitsuak. Nik esango hemen bizirritmoa handixa dakula. Oso estresauta gabizela. Eta hor hormonak zerikusi xadakoi nola ikendun lo. Lo ondo iteko afaixa harina izan dia da. Harina eta goiztiarra. Orduan galdetuko notzun. Zer dutan afaiken dozu? Zela osaketan dozu platerak? Zer erugaten dau? Esplikazio txikitxo bat, bale? Ulertzeko. Vigilia eta loa. Erritmo zirkadianuak. Murmuñian dakun erlojua. Erlojutxo bat daku. Eta erloju horrek dako gero kronometro desberdinak gorputzian. Lo ondo iteko hormona batzun funtzionamentua egon bida egoki. Goizetan lehenengo orduan, euskixak urten alaz, euski izpixak azten dienen urteten, erloju hori, begixetatik zartuta argitasun hori, martxan jarten da. Eta kortisola, hormona, estresan hormona, martxan jarritia gora doia egunian ziar. Arratzaldeko 6 jarrixak aldera, azibida geisten beste hormona bateri launketako. Lekua iteko. Astensorian igoten dan mouan kortisola, jeitxin bida kortisola, melatoneri lekuain eta gero deskantzu ona eukiteko. Hortxe dau sekretua, melatoninan, hormona horretan. Melatonina jeisteko, bihar da arratzaldian, gauza oso bisixak o pizgarrixak ez jan. Ulertzen? Pantalla artian ez ibilian beste. Ze aktibidade mota iken duen. Zati kortisola oso gustora da borgoixan, eta ez da gura behaiteik. Afaixa izan bida harina, eta izan bida da barazki krema, sopak, zenbat berba indun oneri buruz, ez da? Horreitxek dia jan bidedianak. Ez entxalada koloretzu haundi horrek. Horrek eguardirako. Gabian harin. Eta zenbat jaten dan importantia da, neurrixa. Eta goiz. Hola, melatonina lehen hau igoten da. Melatonini zerrek launketa xau, triptofanuak. Triptofanua dau, osto berdetan, letxugan, barazki krematan, ostoaken inako barazki kremak. Platanuak triptofanua dako, arratzaldian merindarako, zoragarrixa. Kibixak lagundu iten daube baita, erlaxatzen laguntzen dau triptofanuak. Zerren biharra dako geixau? Magnesiua. Nundaku? Hementxe, ero hementxe, magnesiua. Eta gero zango neben, esniak dakon garrantzia. Esniak triptofanua dako. Esnia azukarrakin hartu biharrean kaneliakin. Eta gero, lagungarritxuak. Erramienta kaja bat preparauku. Lo ondo iten azteko. Afairako ideatxo batzuk. Ze pentsek izatzu. Barazki kremak ero sopak. Bigarren platera arrain zurixa, erraz preparauta. Suabe preparauta. Laban, plantxan, egozita. Tortillatxoa be ondo dau. Eta ordua zaino. Goze asko espadakozu konpotatxo bat. Eta jogurra purtxo batekin nahikoa dakozu. Arratzaldetik hasiko gara infusioak hartzen, kafea gutxitu ingu. Importantia da arratzaldeko 6 aurrera ikenduna. Orduan badaku infusioak erlaxantiak dianak. Pasioloria daku, tila daku, valeriana daku, nahasketa interesantiak daku, belarden dan. Informau. Bi infusioekin nahiko izaten da egunian ziar. Orduan, hasi erregistraiken eta ikusten zer dabilen pasaiken. Emakume artian, perimenopausian gauzenok, ero menopausian, gabian hasten gara geizki loiken, hormonak dia. Eta gabian erloju honek jarten dauena martxan lan aiteko da gibela. Begiratu aber gibela garbi dauen ero ez. Gibela garbi dauenean lo hobeto ikendu. Badauz lagungarrixak. Elikadura eta belarrak. Animau, zain ju.
bizi dugun gizarte honetan, bizirritmo honetan, modan jarri bidu berriz be, deskantzua eta lua. Kalidadezko lua. Behar badozue aholku bat ero akompainamentua, hemen txenau, Amaia Nutrizioa. Atentzioa jarri luari. Eskerrik asko. Hau, Amaia, eta mi esker zure aholkoagatik. Egia esan zurekin beti ikasten gaude, eta benetan gaina, fundamentuakin. Eskerrik asko eta jarraitu horrela, guri aholkuk ematen, guain imirdeuna da kasoin. Aholkoak ondo goten dira, baina kaso ez bat zuten, alperrik izatea. Mi esker da urren artea, Amaia, gurean jarraitu behar dugu. Baitu, gauza asko, aurre, eta eskau, inbera ditugun gauzak garra da, kaltzuta prejitu, eta goxatu, itea da kasuna da, dastatu gauzak, zen musko puntxuan dauden, eta, gatza pixka behar deu, no ez duen behar, dastatzen gungo geha, nik hemenei energia emango jot, hemen olioa jarri deu, tempura listoak hau, betuak izu ibili baino lehen nuo, bueltatxo bat emateza jo, ikusi agertxukun da hon, bale. Eta hemen ja, pasako ditugu kalzotak, eta prejitu ingo dugu. Baina itxen berde pixkat olio erotzia. Dastatu, ze irute zaizuen, ze musin deun historia. Betu hemen bai nola murriztu dian zagarran zukua, Hemen, Ona. Vale. Piperrana, ahotzeana, olio perexila. Hori normalen gutxi erabiltzea, gainetiko la dastatzeko erabiltzen dugu. Hori ere balekua. Ona ere bai. Ona, bale, tan ondo ikenten ega, eske pintxa hoekin tan ona. Eta hemen behitu zagarra, Nola ja, zukua murriztu dan, eta gelditzea zagarra, hola, karamelizetu da, ospin puntu batekin, hau nik ebai probatuko du, Vale. Vale. Errexil zagarra hola, Eta ze gauza ona, Hori... Ondoena hori atea zaizu, ez? Justo baietz. Dana ona. Bueno, hemen energia hartzeun, ea martxan jarriko da. Bueno, nola antolatzea, kontzertu balin bakazue, atea bertzate, nola antolatzea, ze jute zaten furgonetan, kotxian, nola moldatzea, kontau pixkan. Gurasen kotxean. Gurasen kotxean? Bai. Ze, nola montatzea zu, ze gustatzea zaizu eukitzea, ez dakit, batzuk badia maniatuko eta Coca-Cola bestia pintxo urtaia espikoana, o tortilla, o ze jatezu egun hortan, edo zega zuegola... Dakagun danak ilusio itigu. Afaria gola ilusio itigu. Edariak ba, gehiago. Vale, aurrea. Ondo, dana ondo. Vale. Bueno, eta... Urrengo diskaz, artistak ja beti Patrikan ziozu, kitzen zuela, ez dakit ja urrengo diskan ja lanian zaudete, o gehiagi galdetzia da? Gehiagi galdetzea. Maidia zerbait iten, ez? Abestiak beti egeidazten, baina indikan fatea berri deguta. Ia bete bat, fatea genunetik, kontzertuekin. Buru belarri. Eta, zesan behar nizuen, nola iten dezue entzeiuak eta Donostien hemen bertan? Antiguan, bai, errekalden. Errekaldea, juta zate. Lokal pila gaudean, eta talde pila bat gaudean, antxe. Aurten hasi gehan, eta... Eta on guztua. Astian zenbat bidar jute zeatea area? Behin minimo. Eta hain kontzertak prestatzeko gehiago, baina bueno. Eta hau zuen hogei bide, ez da pentsatzen zertza dute lanian, ikasten, o zenbat urtea eskazue? 21. Ikasten nahi gaitu. Ikasten guen dikan. Bai. Vale, ondo, heldu horrek, ja lanien azte zaten, ja beti ez, baina normalien bukatuitea. Eta zeizatik ikasten? Ni zuzenbidea eta komunikazioa. Zuzenbide eta komunikazio, vale? Eta zu? Ni generitza industriala. Generitza industriala, ona. Bueno, bi gauzak sukaldaritzako balekuak dira, Bai. Bueno, hau berotu zaigun, eta zemu sustartitu zue ikasketak eta musika? Ondo moldatzen gala, moldatzea. Bai. Gogo balimakazu jomiteko atatze zuen bora. Ateatzea, ez da? Io, ez dakik kirola iten dezu ere bai, gustatzen zaizue, ez dakik ze kirola ite zuen. Bai, biok ibiltzea futbolean. Futbolean? Bai. Vale. Maia ezberdinetan. Bai, Baina ondo. Gustatzaigu. Hortako ere bai denboratea. Horrelari, atzelari, portera, non ibiltzen zate? Ni atzelari. Zuatzian? Ni aurrelari, baina azken aldian atzeak abialtzea. Bai, katxiz la mar, Berriz gola berreskuratu berriro, aurrea guteko. Bueno, eta geho, ez dakit, jaiegunetan eta uda partian, da ze gustazizu gehiago mendira jutia, ondartza zalia zeate? Ondartza. Eta antigotarrak ze ondartza juten dira. Barretara. Vale. Donostiko politene. Vale. Eta olatuak hartu nahi bazu, Zarautzea, vale, eurosea, zarautzea, ondo. Gaina zu esate, Azurza eta Estrada, ez da? Orduan Estrada horrela, zauztarra futbolista Estrada izan dakoa? Bai, Osaba. Osaba da? Vale, orduan jena horrak azu, ez da futbolistana, vale.
Eta, zu azurtare badaude zarautzen, ez hau dituzu zuk? Ez egia zure lehen guzu adiare bai? Ez? Yo no voy a ser baietz, baina... Igual bai, baina... Azurtakoa dakae, azurtatarrak, bueno, aita behintzat bat ezautzen nik, eta zarautzea sartzezea, eta nola dago gasolinera, eta gasolina onduan taberna da, surtidu horia, basu hori eramaten du azurtatarrak, bai? Informatuko naiz. Informatuko naizela, berda. Vale, informatu. Hori da, igual lenguzu hori, Bueno, hau batean goet, eta hau esan deuna sukaldari jateko. Guain beste egin behar ditugu, pixkat energia gehiokin, kurruskari gelditzeko, inberdeguna esan deuna, hau, hotza, eta olioa berua. Venga, bani joa hau barroa sartzen. 3 sartu ditu, eta bani joa beste 3 bila. Bueno, bikote, irrikitan gaude, gainak geldikan zaudetela, ez dakit. Abestin bat jo berdezue, ze joko zue. Joko dugu kristalezko iria, dela atea genuen lehenengo singela, diskontakoa. Kristalezko? Iria. Iria, vale. Eta ze iri da hori? Donosti. Donosti, vale. Bai. Hartu gitarra. Bueno, zu bajua ez tezu ekarri, ez da? Ez dut ekarri. Bueno, abestu ingo zu orduan, abestu pixkate, ose? Hori da, bai, lagunduko jot pixkat. Ikain. Bueno, bani eguek hemen ateatzen jungo naiz, eta bitartian goxatzen. Indabe taldea, hemen zuekin, Nora, Uxue, eta Peru, falta zaigu. Ni Peruna ezin detin, bateria goten hati behar naiz hemen, Utzingo izue zuen esku. Vale. Hasi nahi dezuenian. Eskerrik asko. Lainoetan, aburretan, inunetan, toki guztitan, aurkituko gara. Zenbat gauza Netan itzegiko bai Zenbat gauza galtzeko Netan itzegiko bai Jasoan aurrean jartzen aizenean Kristalezko iria Udazkenean zuaitzak kostoz daudela Ilunpetan ulertu behar omen da Hau da honena Bide motza hartu enuen Gehiegi pentsatu gabe Zerbaitek bultzatu nau Arnaz gabe geratu arte Eta guain hemen nago Zela jontan bakarri Itxoingo nauzun esperoa Gertoki berri honetan Itxasoan aurrean jartzen aizenean Kristalezko iria dago Da, sinkronizatuta gotia, ze ona, barroaino sartzean horietakoa. Eskerrik asko, bikote, eskerrik asko. Behitu ze gauza herrein deun hemen, Gaina gauza badaka egon haue, bakizu ezer?
ez dakizula herrinte izkiten, no ez? Ez, ikusiko zuen ze gauza argoiek Romeskuti pasa, gio txundei pixkat hartu eta goxatzeko. Bikote, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta gomen jarraituko du, goxinatzen, alde honen. Agor lagunak. Agur.